Duela ez hainbeste denbora, mendizale gauza asko eraman behar izaten zuten motxilan. Mapa, iparrorratza, linterna... Gaur gailu horietako asko hemen barruan daude, zure telefono adimendunean. GPS-a, azelerometroa eta iparrorratza bezalako sentsorei esker, etekin handia atera diezaiokegu gure txangoetan. Gaur mendian ibiltzeko aplikazio baliagarriak aurkeztuko ditugu. GPS status. Zure kokapenaren koordenatuak eta altitudea ematen dizkizun oinarrizko aplikazio bat da. Kokapen hori beste norbaitekin partekatu dezakezu edo gorde puntu jakin batera itzuli ahal izateko. Iparrorratza eta nibela ere badauzka. Laia. Errealitate areagotuan oinarritutako aplikazio ezagun honi puntu geodesikoen geruza bat gehitzen badiogu, inguruan ditugun mendiak zeintzuk diren erakutsiko digu. Orux Maps, maparen gainean kokatzen zaitu eta mendian egiten duzun ibilbidea gordetzen du, distantzia, abiadura eta horrelako datuak jasoz. Ibilbidean zehar topatzen dituzun leku interesgarriak markatu ditzakezu eta mapak offline kontsultatzeko aukera ematen du. Wikilog. Zeure ibilbideren bat errepikatu beharrean beste norbaitek gordetako bat jarraitu nahi baduzu, hau da horretarako aplikazio egokia. Izen bereko webgunean, distantzia, zailtasun maila eta ibilbide motaren arabera bilatu ditzakezu eta telefonora deskargatu. Geocaching, altxorraren bila ibiltzeko sortu den komunitatea da. Lehenik eta behin, webgunean izena eman behar duzu eta altxor horietako baten koordenatuak telefonora deskargatu. Aurkitutakoan, balio bereko edo altuagoko beste altxor bat utzi beharko duzu trukean. Familiarekin mendian jolasteko joko aparta.